ekarriko dugu. Kaixo, ni Telmo naiz eta marrazoari buruz hitz egingo dut. Kaixo, ni Julen naiz eta tigreri buruz hitz egingo dut. Kaixo, ni Karla naiz eta zaldiari buruz hitz egingo dut. Kaixo, ni Paula naiz eta izurdeari buruz hitz egingo dut. Marrazoa ugaztuna da. Tamaina handiko arrain arriskutsua. Pertsona bat hil eta jateko gauza dena. Goitik izurde bat ematen du eta aurretik beldurgarria. Marrazoi buruz pelikula asko daude. Esaten dute marrazo batek segunduko 15 metro egiten dituela eta berekin odoltan da bakar bat dagoela usain dezakela. Tigrea ugaztuna da eta tigre kume bat jaiotzen danean 1,5 kilogramo pisatzen du. Eta Bengalako tigrea bere azala laranja da eta marrak beltzak ditu. Eta tigre zuria azala zuria du eta marrak beltzak ditu. Bengalako tigrea erabiltzen da eramateko zuetara eta Jacksoni tigrea erabiltzen da zirkuetara egiteko gauzak. Eta tigrea bere bizitzen diren lekuan pertsonak destruitzen ari dira. Zaldia ugaztuna da. Belarra, guizarra eta azaneriak jaten dute. Txuriak, marroiak eta beltzak dira normalean. Korrika, galope eta oinez egiten dute. Zaldia oso handia da. 200 kilogramo inguru pisatzen dute eta 2 metro inguru altuera dute. Izurdea ugaztuna da, tamaina txiki edo ertaina dute. Taldean ibiltzen dira urrazaletik gertu igerian jauzi handiak eginez. Izurdea arrain txikia jaten dituzte. Izurdea gris kolorekoak dira normalean. 2 metro inguru eta mutur luze zorrotza du. Izurdeak oso jakintsuak dira.